Kaixo, ongi etorria, bi ezezaguneko inekuazioak horrelakoak izaten dira, bi izki desberdin, isa eta i adibidez, eta hemen ikur bat, desberdintzi ikurra, hauetako bat. Eta inekuazio hauen soluzioak nolakoa dira? Nola adirazi daitezke? Lehenengo gauza, ez da zuzen bat, ekuazioetan bezala. Ez da tarte bat, ez ezagun bateko inekuazioa bezala. Baizik egiten dena da. Zuzen bat definitu, eta izaten da, zuzen horren goiko aldea edo beko aldea. Hau da, goiko eskualdea edo beko eskualdea. Lehenengo pausoa ikur hau aldatzea izango da. Berrin jartzen badugu, izango dugu ekuazio bat. Eta ekuazio bat dugunean, zuzen bat ja definitu dezakegu. Zuzena marrazteko modu desberdinak daude. Baina nik adieraziko dizut bat, niretzako errexera izan daitekena. Zuzena nola definitzen da? Bi puntukin. Horrak bi puntu aurkituko ditugu. Eta ja zuzena definituta geldituko da. Zer da errexera niretzako? Nire ustez jartzea isa berdin 0 eta i berdin 0. Nire ustez, zuk nire baduzu beste bat, hartu beste puntu batzuk. Eta orduan, isa berdin 0 jartzen badut, iru bider 0, hau jara 0. Orduan dugu, bi i berdin 12, eta hortik zertatzen dugu, bi zatitzen, i berdin 6. Orduan, puntu bat da, 0, 6 puntua. Hortik pase bat dut zuzenak. Eta i 0 denean, hau dena da 0, orduan, iru isa berdin, 12. Iru zatitzen pasata, 4. Beste puntua zein da, isa 4 eta i 0. Bi puntu hauek orain grafikoan irudikatuko ditut eta zuzena definituta geldituko da. Gogoratu grafiko batean abzisa isa ardatza dela eta ordenatua i ardatza. Orduan, puntuak izango litzateke. Lehenengoa isa da 0 eta orduan altura 6 da, 0 eta altura 6, hau da puntu bat. Eta besteak, 4, 0, isa, 4 balio duenean, x 0. Bi puntuiek definituta ditugunean, elkartu bat ditugu. Orain, ikusi behar dugu soluzioak diren, edo zuzen honen goikoak ala bekoak. Hortarako biderik errexena zein da, aurkitu puntu bat, hemengo puntu bat, edo hemengo bat, ea betetzen duen baldintza hau edo ez. Errexena izaten da hartzea 0,0 puntua. Ikusteko baden soluzioa edo ez. Hau da, gure inekuazioa eta horrezkartuko dut 0,0 puntuarekin. Orduan izango ezateke, iru bider 0 gehi bi bider 0, handiagoa 12 baino. Hau da 0. 12 baino handiagoa zuzena da, ez, 0 da txikiagoa. Horrek esan du, puntu hau, 0,0 puntua, ez dela soluzioa. Hau ez bada soluzioa, hauetako bat ere ez da soluzioa. Zeintzu dira orduan soluzioak? Zuzen honen, goikaldeko guzti horiek marraztu bako nuke. Hau dena, soluzioa da. Planoko eskualde bat margotu dut, ez eta oso ondo atera, nik uste dut egokia dela margo batekin ondo margotu dena, hola gelditzeko, ezta? Eta askoz garbiagoa eta txikunagoa da, ezta? Gertatzen da ardura honekin barik zailtasunak ditu dela, ezta? Hau izango izateke soluzio, ezta? Baina ez dugu ondo bukatu. Zergatik? Jartzen dulako handiagoa, beraz, berdinak ez balio. Orduan, horrek esan du, zuzena ez dela soluzioa. Da, zuzena baino gorago, handiagoak izan behar dute. Hori nola adieraziko genuke? Izan balitz, handiagoa edo berdin, jarriko genuke soluzioa dela zuzena eta goiko eskualde guztia, dena. Baina jartzen du, handiagoa izan behar duela, orduan zuzena ez da soluzioa. Hori, adierazteko zer egiten dugu? Zuzena horrela izan berrian, kendu egiten dugu, eta etendura egiten dugu. Zuzena horrela adierazten dugunean, esan nahi du, zuzen horren puntuak ez direla inekuazioaren soluzioak. Soluzioak, badakizu, dira
zuzen honen gainean daude puntu guzti. Eta horrela bukatuko nuke. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!